Ciao a tutti, sono Peio, massaggiatore della squadra Euskaltel Euskadi. Sono qui all'arrivo di Borgo Sesia, questa classica Gran Piemonte, che è l'ultima che facciamo in questo giro o questa stanza che abbiamo fatto all'Italia. Come sempre è stato un piacere fare tutte le corse all'Italia. Italia betian gustatu izan jatez. Txikitatik Italiako giroa urtero ikusi izan dut telebistan eta txikitako ametsa da bertan egotea, ez dut oraindik lortu eta saia izango da, baina bueno, azkenean hemen dauzen mendiak, Dolomitetan, Alpetan, Estelvio, Gavia, Mortirolo, bueno, pila bat dauz eta bueno, horrek batez be deitzen dozta, Italiatik, Italiako iparraldia batez be. Ez da, betian italiko karrera hauek eta gustatu izan zaizkit, adibidez, 3 itzuli handitan bat aukeratuko ganu igual, ni Italiako girokin gehatuko nintzen, ez da, Alpek politak, Alpek eta Dolomitak asko gustatu zaizkit, eta nik uste beste itzulik baino politiago aite zaitela. Esto se va a pegar una temporada de ver que va a acabar la pena. No. A este... ¿Qué va? Día 13 solo. Mañana. Yo vi la lista y dije, madre mía. 13. Será lo máximo que pueda haber, ¿no? Italiako jentia sutsua da, asko animatzen dabe. Bueno, azkenean euskaltzalean antzerakoak, txerrendulari denei animatzen dutzie eta asko eskertzen da, mendate baten gora zorazenean eta hori justu o indarrez justu o sufritzen zoia zenean saliak norberari animatzia eta bultzada hori ematea asko eskertzen da eta Italian olakoak dira, Karreteran aurten izan da lehenengo aldiz Italin korritueten aldia, lehenengo laboral kutxakin 23 urte zazpiko Italiako giro egin genuen, 10 egun izan ziren, kiston esperientzia izan zen hor 23 urte zazpiko munduko txirrindulari hobenekin korritzea eta behaiekin lehiatzea eta pixko bat zu maila internazional hortan ze puntutan zen den ikustea, eta gero temporada bukaera, temporadai amarilera emateko Euskaltelekin izizierako giroa eta lau klasika inditeu eta oso esperientzia berazgarria izan da bai. Portu mitiko mordoa igoten dira eta bertako paisaia bertan bizitzeko moduko da, lasaitasuna, eguraldi txarra dagoenean ez da inpolita, baina eguraldi onarekin zer ikusten da, mendi horietatik eta ze polita da, horrek bultzatzen dozta,
olako lasterketa baten egotera eta olako portuak igotera. Aurten beste urtetan baino gehiago korritua Italiako kalendarioa. Azkeneko karrera hauek bai Siziliako eta Italia klasika pare bat giroko antolakuntzako parte zien. 23 urtez azpiko giroa de bai antolakuntza igualekoa zen. Eta ikustea taldea pixka bat aidala sartzen hemengo Italiako kalendario hortan. Eta urten baten gonbidapen modun edo behin igual asko azte balin bada eta berriz UCI World Tour maila horta salto ite balin badazun, oso politia izango zen berriz taldea ikustea Italiko errepidetan, kasu honetan Italiako giron.